Gipuzko Burubatzarreko bulegoan, Donostian, hartu du Joseba Egibar, EAJko Gipuzko Burubatzarreko presidenteak, Pello Urzelai berriako politika saileko arduraduna. Ezker Abertzalearen legestatzean, bake prozesua, Nafarroa Bairen etorkizuna eta Minao auzia izan dituzte hizpide elkarrizketan, beste hainbat konturen artean. Bai, nik uste aurreko iragan hurbilean dauzkagun bi prozesuekin azterketa bat eginez, alderatuz 1998ko eta 2006koa porrot egin zuten. Porrot egin zuten da porrot egite horrek esan nahi zuen, esan nahi izan du, eta gatzea berriz bere estrategi politiko-militar hori indarren jartze zuela, suetena apurtu ondoren. Eta nik uste oraingo hau izan dela, beste bi porrot hoien ikasgaiak atera, eta bai 1998an eta 2006 urtean behin betirako bide politiko eta demokratikoen aldea postua egite zutenek gidaritza hartu dute. Osan ez, hemen Ezker Abertzaleak bere barnean gogoeta bat, eztabaida bat burutu du, eta emaitzak haue dira. Eta Ezker Abertzalekotzat bere burua jotzen duen edonork, ondorio hauek onartu behar ditu. Eta ondorio horiek zian, eta dira bide politiko eta demokratikoen aldeko apustua egitea. Da, horrek esan nahi zuen, eta esan nahi du, etak bere estrategi politiko-militarrari utzi behar ziola. Horregaitikan, ni behin da berriz esan dut, aldaketa kualitatiboa baldin badago historia honetan, alde bakartasun hori, edo alde unilateralidade horretatikan abiatuta, Ezker Abertzale politikoak gidaritza bat hartzen du, nun esaten dion edon horri, baita etari ere, bide hau amaitu da. Bai, nik uste beraiek esan dute debate luzea eta hau izan dela benetako eztabaida. Eztabaida hau izan dela. Aurreko garaitan ere izango zituzten. Baina eztabaida ez emaitza diferentea izan delako. Benetan sartu dialako estrategi politikoa edo militarrai dagokion eztabaidan. Eta horren ondorioa da izu. Bide politiko eta demokratikoa. Bukatu da. Bueno, espero ezagun ala izatea. Nik uste eta azkeneko agirian esate zirenak eta gero interpretatuak izan diren kontzeptu batzuk ere egon dira, ez? Agiria irakurtzen duzu, eta lehenengo irakurketa, bigarrengo irakurketa batetan, dioena, ez? Azkenean sueten orokorra da, eta prest dago, egiazkoa, edo egiaztagarria izan daiteken prozesu batetara bere burua eskaintzen du, Bruselako agiriaren arabera. Bueno, hor badaude pauso batzuk. Bere burua 20 urtetan, 51 ez esateatik, etak hasiera hartan zeukan borroka armatua edo erabakita erabiltzea tresna bezala. 59an sortu zenetik, Euskadi eta askatasuna borroka armatua tresna bada helburu horiek lortzeko. Zer gertatu da urtetan zehar, azkenean instrumentaltzen ura struktural ere bihurtu dela. Eta azkenean etak zeukan aktiborik handiena zan sueten bat eskaintzea. Berdin gertatu izan da, prozesua porrot egin izan dutenen, eta etak kontrolatze zuenean prozeso bat, 1998ko adibidez, 2006koa, pentsatzen zuen borroka armatura bueltatze hutsak, de facto, suposatzen zuela, gatazka politikoaren, hor dagoen gatazka politikoaren seinale garbia. Borroka armatua zela, gatazkaren ziurtagirila. Konturatu gabe, azkeneko hamarkada hauetan, behintzat, estatuak politikoki eta denboran erabili duela etaren borroka armatua. Etak pentsatzen zuen aldiz, ni borroka armatua planteate hutsakin, ziurtatuta dago, konfliktua badagoela oraindik konpondu gabe.
Nire borroka armatua frogatzen du hori. Nik uste kontu horretaz beste bakarren batzuk politikan dabiltzanak kontuatu zirela eta direla. Eta esan zaizu, borroka armatua bukatu da, eta estrategi politikoa, eta demokratikoa izan behar du, eta bide paketxoetatik erabili beharrekoa. Importantea litzateke, nazioarteko hor dauden, ez dakit, batzuk observadore moduan, beste batzuk laguntzaile moduan. Nik uste Europako instituzioak ere, orain baino lehenago, euskal arazoari eta kasuan baita ere indarkeriaren amaierari halako begirada bat bota izan diote. Nik uste momentu honetan ere begiratzea, nun dauden gabeziak, nun egon daitezken heldulekuak, nun nola lagundu Europako instituzioak adibidez horre txertatzea litzateke txarra alderantziz, nik uste beharrezkoa. Momentu honetan azaldu dira nazioarteko ordezkaritza zabal bat duten Bruselasko agirian bildu diren horiek. Nik uste hori importantea dela, hori konkretatu behar da. Eta nik uste atzera bueltaik ez duen prozeso bat bermatzeko bertatik eman daitezken pauso hartu daitezken erabakiaz gain kanpotikan ere bultzada minimo bat eukitzea beharrezkoa dela. Da hori lortu behar da. Espainiako gobernuak ere jakin badaki. Hori hala dela. Da Europa begira dago, nola ez. Nik uste dut, hola epe motzean, zatik ez da epe ertainean ere, naiz eta ezker abertzaleak berak, ez dakit, lehentasun bezala bai azaldu, baina ezin dute ere helburu politiko bezala jarri, garbi dagoena da, bake prozeso batek aurrera egin dezan, kontutan eukita, bide politiko eta demokratikoen aldeko apostua egin dela, garbi dagoena da, horrek behar dula tresneri bat, gutxieneko tresneri bat, zatik nekez jorratu daiteke estrategi eta bide politiko bat ez baldin mazaude, adibidez instituzioetan, edo politikan, edo okerragoa dena, politikan aritzeko edo politika egiteko debekua baldin madauzkatzu. Zuk egiten duzu politikaren autua, eta debekatuta daukazu politika egitea. Hori kontraesan bada. Da hor, nik uste legalizazioaren gaiak bere garrantzia duela. Ez propio demokratikoki o demokrazia ikuspegiti bakarrik, oinarri demokratiko bezala, baizikan pakegintzaren inguruan ere, erabat lagungarri izan daitekelako prozesu horiek sendotze bidean jartzeko. Ze, ikuskizun izan daiteke, atzea berriz, ilegalizazioa gora, ilegalizazioa bera, sentido praktikoa dateanik, zu politika nahi dezu, eta politika egitea debekatuta daukazu, ze aukera geritzi zaizu, atzea berriz klandestino izatea, ilegalizatea. Orduan, ilegalizazioaren kontuak iragana izan behar du, legalizazioa ez da bakarrik gaina beraien kontua, ezker abertzalearen kontua, beraie konpondu behar duten zerbait, baizikan gizarte osoari dagokion kontu bada. Herri ikuspegitik eta gizarte ikuspegitik. Diferentzi politikoa diferentzi. Zatik, garbi dago bakoitza bere estrategia aukiko dula, baina egonkortasun bat eman nahi baldin mazaio, sendotasun bat eman nahi baldin mazaio prozesu honi eta elkarren arteko bizitzari, bizitza politikoari garbi dagona da legeztapenak bere garrantzia duela. Ikuspegi demokratikotik eta baita ere pake ikuspegitik. Hori bat izan daiteke. Badago beste atal bat, ne ustez behar bezala eta harin mutu beharko litzatekena, eta da espetxe politika. Espetxe politika eta gero baita ere biktimekiko landu beharreko gaiak. Naiz eta atal honetan pauso ugari eman diren. Baina oraindik badago zer egina. Baina espetxe politikak ni uste bere biziko garrantzia hartuko duela prozesu honetan lehenengo hilabetetan. Beraz, oso epe motzeko
garaitaz ari gara. Ezker Abertzalearen erabakiak ustekabean harrapatu dula. Estatuak historikoki eduki du eskema bat. Etak ere eduki duen eskema. Eta da, azkenean bai politika hor dago, baina pakegintzaren klabea, ogakoa oso sinplea da. Bai batzuentzat eta bestentzat esatea da. Armak isiltzen direnean pakea dago. Oso sinplekeri bada, gehiagizkoa. Baina, bueno, etak esatu, nik tresna hori daukat. Estatuak beti espero zuen, etak zerbait esatea. Eta horren eskutik lehenuo beranduo atzea berriz eskema hori estatuaren zuzenen espaldimada bitartekariak eta etaren bitartekarien eskutik halako konponbide baten bila saiatzea. Nik uste hemen momentu honetan egondan aldaketa, da horrek sortu du halako egonezina, eta lurrikara izan da, Ezker Abertzaleak hartu duela erabakia. Eta eskatzen duela, eta eskatzen diola etari amaitzea, ez ezeren truke, baizik Ezker Abertzaleak berak egin duen analisi eta eztabaidaren ondorio bezala. Eta estatuak esaten du, hau ez da normala. Nei normalean, zueten eskaintza bat egiten diate, eta gero ikusten den, neurtzen dut, nola jokatu, eta ez dakiz zer. Orduan, zuetena ez zaio eskaini Espainiako gobernuari edo estatuari, zuetena da alde bakarreko erabaki bat, eta euskal gizarteari eskaintza zaiona. Eta Ezker Abertzaleak exigitzen duena. Beraz, horrek eskema aldatu indu. Orduan, estatuak esaten du, bere, ez dakit, politika kontrolatzeko neurri batzuk jarrita zeuzkan, bat alderdi politikoen legea. Horrek gaina suposatzen ez bakarrik Ezker Abertzalea kontrolatzea, Ezker Abertzalearen garapena kontrolatzea, baita ere euskal politikaren garapena kontrolatzea. Gehiengoak eta gutxiengoak horren arabera gauzatzen zirelako. Orduan, eskema hori hor dauka. Garai berri bat kudeatzeko eskema zar bat. Eta esplikatzen nahi zen. Eskema zarra da alderdi politikoen legea. Garai berri hau kudeatzeko ez du balio. Ez du balio. Agian, bakarren bati arnasak entzeko balio dizu. Adibidez, ilegalizazioa mantentzeko oraingo hauetan, baina urrengoan ez, urrengoan ja legala izango, antzeko gogoetak entzuten dianean, ez dakit, negarriteko gogo ematen du politikoki, zer da hau, nola erabili daiteke alderdi politikoen lege bat, zuri arnasa orain kendu, orain jarri, orain kendu, orain eman. Orduan da, iraganeko eskema bat, da etorkizunak gaindituko duena, aplikatu ala ez aplikatu. Gertatzen dana da, herri honek ere, garai berriak, behin da berriz martxan jarri nahi ditunen, zergaitikan beti egon behar dute aparteko oztopo hauek, ez? Oztopoa baldin badaude ere gainditu egin beharko dira. Baina, nik pentsatzen dut, estatuak hori kudeatu nahiko dula. Badago, ne ustez, gogoetetan bat kontutan hartu beharrekoa. Eta da, PSOE oso momentu haulean dago. Espainiako gobernu burua Zapatero ez dago sendo. Eta alderdi popularrak egoerari neurria hartuta dauka. Agian, iragan hurbilean ez bezala orduan gai hauei ematen zaien garrantzia, PPek ere ez dio hainbeste garrantzi ematen. Ze nik uste momentu honetan guk jarri behar ditugula, zate PNV bezala, ikusirik apostuaren zintzotasuna eta sendotasuna, ze tamainakoa da. Nik uste erantzukizun eskaera bat egin behar zaiela, bai alderdi sozialistari eta alderdi popularrari ere. Jokuan daukaguna ez dala hemen kontzejal batzuk edo alkate batzuk gora edo bera. Hemen pauso bat eman dela, erabat importantea, arazo politikoak hor daudela eta egongo direla, eta gatazka politikoare horre egongo dela konpontzeko, baina politikaren aldeko autua egin dutenek politika egin ahal izan behar dutela.
aurretik ere bai. Nik uste, ez da ja alderdi keri kontua. Alderdi kerietan eroriko bagina, gaizki danak. Nik uste ikuspegia zabalagoa izan, behar dula. Herri ikuspegitikan, nik atzo batzarra egin nun, ez? Hemen Gipuzkoako batzarra eta esaten nien, behitu, agian ez gera kontuatzen, baina herri honetan azkeneko hamarkadetan emandan aldaketarik historikoena ematen ari da. Kontua da, aldaketa hori protagonizatu nahi dugun, danak, ala ez. Baina, erabat, iraultzailea da, eta politika gaina irauli ingo du, erabaki horrek. Hau da, herri honetan, alderdi politiko guztiak, baina, behintzat, gogoeta bat eginez abertzale munduaren barruan, o abertzale munduari begira, lehenengo aldiz, indar politiko guztiek, bide politiko eta demokratikoak erabiliko ditugu. Danak. Eta indarkeria desagertze bidean dago. Hori aldaketa kualitatiboa da. Historikoa da. Ze gertatzen da? 1988an eta 2006 urtean, baina gehien bat 1988an sortu zen poza, ilusioa, konpromisoa, orain gondan ez da eman. Zergaitik, gizarteak ere, balako mesfidantza bat baduelako, hainbeste porrot, konprobatu ondoren, esaten du, kontxo, orain gondan, hau benetan dijoan. Eta benetan doa. Da, agian, garaia haietan gertatu zana, hasierako ilusio eta konpromisoa, eta gero bat-batean porrota, eta ustekabean desilusioa, oraingo prozesu hau alderantziz izango da. Behar bada ilusio gehiegirik ez, hasieran, baina pausoak ematen diren neurrian, eta bidea egiten ari garela ikusten duenean euskal gizarteak, atzera bueltaik ez duen prozesu bat, eta abiadura hartzeko moduko prozesu bat martxe jarri daiteke, eta ilusioa etor daiteke pausoz pauso bidea egiten da neurrian. Hemen alderdi sozialistak helburua dauka. Alderdi sozialistak PNV-ren movimientua kontrolatu nahi ditu. Ikusten dulako ezker abertzalearen benetako movimentua nundi no de joan. Badaki apostu politikoa datorrela hor. Orduan, alderdi sozialistarentzat importantea da PNV-ren movimentua kontrolatzea. Horregaitik zergaitik sartzen dizkigute behin da berriz guri, bi galdera ikur. Bat, esaten dute. Aizu, etaren zueten hau benetakoa ote da? Zatek hauek guaindikan behituz esaten dituzten, da ze tal, da guaindikan horniketak eta karnetak eta ez dakik zer, da lapurreta eta beti duda hori, ez? Azkenean horrekin zer jarri nahi da. Zalantzan, ezker abertzalearen erabakia. Eta erabaki ezakin nahi duna. Atzea berriz armak bueltatzea erabakiko balu ere, ezker abertzalearen aurka joango da. Ezker abertzalearen disidentzi izango litzateke, etaren saiakera hori, edo etaren zati baten ez dakizen saiakera. Da bestetik esaten da, hauek atzea berriz instituzioetara bueltatze baldin maila guztion kaltetako, baino batipat zuentzat. Hori da alderdi sozialistak guri helarazten digun mensajea. Zatik, behaiek esatute guk dauzkagun hiriburuak, hiriburu esan nahi dute Gipuzkoakoak, jen udaletxeak eta horiek ez dauzkagu guk arriskoan, zuek izango dituzue. PNV antzeko gogoetekin, ez dakit, beldurtzeko edo. Da, hirugarrena da, eta gaina guk ere badaukagu harremana. Zeakin, batasunarekin. Ez dute hola agertzen, baina horiek dia hiru piezak. Orduan gure jendeari ze galdera sortze zaizkio. Lehenengoa, batasuna egongo alda hauteskundetan. Galdera da, Dau esaten du. Egon behar du. Egongo dan, ala ez dan, beste kalkulo politiko baten arabera izango da hori. Espainiko gobernuak, bi alderdi nagusiek, Espainiko PSOE eta PPek erabakitzen duenaren arabera. Naiz eta gero jantzi judiziala emango dioten. Baina egon behar du. Bigarrengo galdera, komeni altzaigu egotea, noski, herri ikuspegitik eta alderdi ikuspegitik, hemen ematen dan boto guztiak ordezkaritza behar du.
jasotzen ditun botuen arabera, baina behar du. Da, hirugarren galdera, aizuta, ez aldute batasunakoak eta sozialiste bat egingo PNV baztertzeko. Hain naiz urrutira ematen galderak, ez? Baina hori da, test simplea. Da, nik erantzuten die. Ta, egite baldin badute, ze pasatzen da. Bardin da. Horretik, alderdi sozialistak botatzen ditu, behin da berriz mensajeak, no, a quien más le interesa la ley de partidos es al PNV. Gu, antzeko jokutan ez gea, sekula santan sartu, ez da sartuko ere. Eskatzen dioguna da, ikuspegi, ez dakit, perspektiba politiko batetik abiatuta, bai alderdi sozialistari eta baita ere alderdi popularrari, zatik Espainian agintzeko moduan egon daiteke oso epe hurbilean, perspektiba minimo bat, zatik arazo politikoa dagoela jakin badakite, eta horri ere soluzio bide horri eutsi beharko zaio, garain baten, eta hurbil dago garai hori, baina bide politikoen aldeko apustua egiten duenak politika egiteko modua behar du. Eta horrezin daiteke kalkulo politiko hori erabili. Nik uste, importantea litzatekela alderdi politiko guztik egotea, hori hasteko, ez? Eta hemen iragan hurbilean ikusi ditugu batzun da besten emaitzak. Iragan hurbilean ere bere emaitzak izan ditu batasunak, lehenengo indar izan da, gu ere bai, eta azkeneko hauteskundetan ere bitu boto nuloak eta gainintzekoak ze itzala izan zuten, ez? Alderdi sozialistaren boto ere bai. Gu pentsatzen dugu, PNV bezala, PNV-k ordezkatzen duen abertzaletasuna, Gipuzkoan erabat edatua dagoela eta Gipuzkoako ardatz bihurtu dela. Zergaitikan, eta hor da dator pixkat batu gaitezen horren formulazio horren gakoa, ez? Hemen bi zutabe nagusi ezinbestekoak dira etorkizunezko proiektu politiko bat garatu ahal izateko. Eta bata da giza eskubide guztien errespetoa, da bestea, bigarrena edo aurrena, herri aitortza eta herri honek erabakitzeko, bere etorkizuna erabakitzeko duen eskubidea. Bi zutabe horien inguruan eraiki beharko da etorkizuneko proiektua. Orduan, bai batakin eta besteakin, gabezi nabarmenak izan dituzten alderdiak indarra handia dute Gipuzkoan. Esan nahi, Ezker Abertzalea eta alderdi sozialista. Alderdi sozialistak herri eskubideetaz ez du ez jakin nahi. Eta norbanako giza eskubideen inguruan, bai, baina erabilera ere egin du. Horren erabilera politikoa egin du. Eta bigarrena izkutatu egin du. Eta Ezker Abertzaleak norbanako giza eskubide guzti horien defensa, bai bainan alboratuta eukidu, gatazka politikoak dana estaltze zuelako. Orduan, guk garbi ikusten du gehiengo sozial eta politiko batek herrian, Euskal Herrian, orotara ere bai, baina Gipuzkoan batipat bi zutabe horien inguruan eraiki behar dela etorkizuneko proiektu hori. Eta hor gabezi bat badute, bai batzuk eta bestek. Horrek ez du esan nahi, dana PNV ordezkatzen duela, ez da gutxiek ere, zati guk ere baditugu geure gabeziak, eta agian mensajeak ez dira ingarbiak, edo ez nahi bezain argi iristen, ez dakipa. Baina hor dago, klabea. Orduan, ze gertatzen da, Euskal gizarte oso hartze baldin badegu, batekoz beste portzentaietan ez nahi zartuko, baina Gipuzkoan nabarmen abertzale botua nagusi da. Eta etorkizunari begira, da abertzaletasunaren etorkizunari begira, naiz eta tokian tokiko abertzale itzala eta erakundeak errespetatu, noski, bai Nafarrokoak, berdintzait, iparraldekoak, baina Nafarrokoak ego Euskadita zaiba aldimagea, ego Bizkaikoak, bagoitza daukagun itzala, etorkizunari begira eta diseinu politikoei dagokionez, Gipuzkoan zer egiten den, Gipuzkoan, eta Gipuzkoatik zer egiten den, garrantzia handia izango du etorkizunari begira abertzaletasunak. Nik hori ikusten dut klabe badaola. Eta hori kudeatu behar da errespetuz. Horrekin zezan nahi dut. Da atzo ere, asamblean berriro ere nola gai ateatzen den. PNV ordezka ezina da. Ezker Abertzalea ordezka ezina den bezala.
Beste gauz bada, PNV-ek ez dula ifarrakin asmatzen eta bakarren batek hartuko du bere tokia. Baina ez da izango PNV-ko jendea ezker abertzalekoa bihurtu dalako. Ez, bakarren batek hobeto gidatuko duelako, hor dagoen gehiengo hori. Da, ezker abertzaleari berdinak gerta dakioke. Ezker abertzalea da. Baina ezker abertzaleak ere, azkeneko 10 urtetan, kasua hor dago Aralar, ez baldin badu behar bezala kudeatzen, bakarren batek kudeatu nahi izango du, esparru hori. Ez dut esan nahi, estankoa dienik, flujoak egon goi alde batea eta bestea. Baina hemen klabea ez dago nik bestea ordezkatu nahi dut. Nik ezin dut sekula santan izan ezker abertzalekoa. Ezker abertzalekoa dalako. Eta ni tesi horietara pasako banitza, ezker abertzalekoa izango nitzake, da alderantziz, nik ez dut ikusten Rufi PNV baten. Ezinezkoa da. Orduan, gauz horiek nik uste bere tokian jarrita, klabea dela, gero abertzaleen arten, gutxieneko batzuk, hitzartu behar ditugula, bai, gatazka politikoari, konponbide bat aurkitu nahian, eman beharreko urraz bezala. Eta aurreko entrevista hortan, Rufik Diario Baskon, itezun entrevista hortan ere, baita ere hitz egiten du beste sensibilidade batzuk ere sartu behar dira. Alderdi sozialista eta esaten du, alderdi popularra ere bai, sartu behar da. Gu ikusten duguna da, eta horretik lehen komentatzen nuen, garai berri bati ezin zaio eskema zarrekin erantzun. Eta PPek eta PSOek alba dute eta zenbakiek emate baldin badie, bat egingo dute. Zeratik, hauek daukaten asmoa edo bokazioa da, urtetarako, behaiek bataiatu zuten aldaketa politiko bezala, horri bide eman nahi die, soka eman nahi die. Beak pentsatzen dute gizarte bat edo herri bat errespetatu beharrean herri hori aldatu behar dela. Hori da izugarrizko astakeria, da niretzako hankasartzeare bai. Hauek ez dute herria errespetatu nahi. Azteko esate dute herri bat ez dagoela, ez dagoela herririk. Baina zuk ezin dezuna da herri hori edo gizarte hori bat-batean diktak baten dekretuak diela eta tal aldatzen joan. Herria errespetatu zazu eta agian politikak daukan aldatzeko posibilitate demokratiko horietaz baliatuz, agian aldatuko zu. Ez da gizar, zenbat urtetan. Baina hauen asmoa beste bada, orduan esaten dugu. Tanden horri, PSOE eta PP, tanden horri aurre egin behar zaio. Orduan, bakarren bate pentsa dezake, aurre egitea zer da? Norbeak bere opzioa bozkatzea, hasteko. Danak posible izango aldute nahi luteken opzioa bozkatzea, adibidez ezker abertzaleak. Zalantzan dago. Ikusiko dugu, otsailean zehar, ia ematen diren pauso horiek, semaforo berdea aurkitzen duten, ala stop batekin, esaten dien izuzu txokora. Zu etzea hauteskunde hauetan aurkeztuko. Egon daitezke, geho beste formula batzu, baina nik ez dut ikusten momentu honetan ezker abertzalea antzeko egoera batean bada ere, boto nuloa eskatzen. Beste opzio batzuk izango dialako, ez dakit, alternatiba edo herri plataformak, dana delakoa. Baina izango da beti, formula ez egoki bat. Berez eta legez dagokilen formulak babesa beharko lukelako, ez? Lege babesa. Horri aurrein behar zaio. Formula gero gobernatzeko. Ikusten duguna da, argita garbi, PSOE eta PP aurrein behar zaiola kanpaina honetan. Ilegalizazioaren aldeko apostu egitea baldin badu, oraindik gehiago, nabarmenago. Zer da, horri zintzilik elitu daitezken botu horiek biltzeko? Kontxo, politikan gaude. Eta nik ez izango momentuak aprobetxatu behar dianik. Ez, zuk etxaia eta arerioa nun dagoen garbi finkatze baldin badezu, haren aurka joan behartzea. Gero ze horrekin gobernatzeko? Ez da, pentsaure. Logika baten barruan ezin dezu gobernatu horrekin. Zenekin gobernatu behar gezu, gainentzeko guztiekin aldezu moduan. Baina ezin diozu PSOE eta PP-ri aldaketaren ziurtagirila zuk eskaini.
Bueno, Aralarrekin, hemen Junta Generaletan da izan dira, hasieran presupuestotan, legealdiaren hasieran, akordio batzuk ere lortu genituen, abstentzioaren eskutik, eta azkeneko 2 urtetan ez. Da, harremanak bai legebiltzarrean, baina bat hemen Junta Generaletan ikusirik, Ezker Batuarekin aurkeztu ziren koalizio hauek. Gero orduan, etorri zen zatiketa, baina arten, Ezker Batuak, bere taldea zeukan, Ezker Batuaren barruan egon zen zatiketa alternatibakin. Hor gelditu zen, erabat txikituta, talde misto hori. Aralarrekin sintoni bat bintzat egonda, ez dakit, arlo politikoan egonda. Baina egia da, zenbait arlotan, arlo sozialak, behak izango dute fiskalidadea, azpiegituretan, balako diferentzi eta distantzi batzuk ere egon badaude, hori ukaezina da. Eta, hor, nik uste, komen izala, eta komenigarria ikusi genuen, bilera bat egitea, zu jakiteko zein nun dagoen, eta ez dakitze gai dauden, hortxe izan zen kontekstu horretan. Sintoni politikoa badago, Aralarrek badu, nik uste, ez dakit, instituzioetan zamazkite hainbeste urte. Baina, nik uste, Aralarren barruan dagoen gogoeta dala instituzioetan parte hartu gidaritzatik edo oposizio eginez. Hor dago eztabaida. Bakarren batzuk pentsatzen dute, zilegi da, beraien alderdi politikoen egitekoa dela politika egitea oposiziotik. Ez agintetik. Beharrainako, ez dakit, o tamaina edo itzala edo sendotasuna lortu arte. Ze bestela, beste haundi batzuen, ez dakit laguntzaile bihurtzezeala, ez? Nafarroa Bairen gaur goizean ere pilpilean da gaia, atzo firma jarreken du eta ez da izer da bintzan. Hor, problema garbia da, nahi alako zea bat sortzen dit, ez da sensazio ona sortzen diana Eusko Alkartasunaren ibilbidea. Zilegi da, baina momentu honetan Eusko Alkartasuna indituna da 2 kontratu firmatu. Da kontratu horiek ez dira uztargarriak. Eta gero dator, iragan hurbiletik, 10 urte bitartean sortu da, Ezker Abertzalearen garapen horretan, Ezker Abertzaleko Aralarrek, o Aralarreko dien Ezker Abertzaleko horiek, bere espazio politikoa ere gutxi gora bera markatu dute Nafarroan. Eta Ezker Abertzale ofizialak, edo historikoak, edo batasunaren Ezker Abertzaleak, momentu honetan eta garai hauetan, eta nun eta Nafarroan, proiektu bat martxan o abian jartzeko garai eta puntu honetan, aralar bat eukitzea, aurrean, ez du gustoko. Nik uste oso eskema sinpleekin esplika daitekela hau. Ezker Abertzalearentzat Nafarroan arazoa ez da EA, ez da PNV, da Aralar. Tamainagatik, ibilbideagatik eta etxe berekok dielako. Behintzat iragan hurbilean. Orduan, horrek ere ukiko du bere, ez dakit, osaketa eta konponbidea. Da, hor tartean, gu gaude ere. Presioa ez guk iritzia. Sartzen bali bada gu atatzen gara. Hori gu atatzeak ez dio ningo kalteik ingo. Nik uste, eta Gipuzkoan zatik ez. Edo Araban edo Bizkaian. Hor badago, zea bat, oso hurbiletikan bizi izan dute prozesu hori Ezker Abertzaleko, ez dakit, bai batasuneko eta Aralarrekoak. Nik ikusten ditutenean, Patxi Zabaleta bat. Patxi Zabaleta, nik ezautu dut, herri batasuneko ordezkari bezala. Da beti Nafar bezala. Eta gero, gerokoak, eta gero Aralar sortu zen. Eta Aralarrek, Nafarroa Bairen eskutik, o merito propioakin, noski, itzal bat sortu du, lortu du. Da hor, Eusko Alkartasunak, logika baten barruan,
ibilbidea inbertuten PNV eta Eusko Alkartasunak. Logika baten barruan, zer gertatzen da? Momentu baten Eusko Alkartasunak esaten duela, iritsi gea puntu entaraino, eta gu ja hemen, ja ez dugu, itzala hau ez dugu gustoko. PNV-en itzala ez da itzala guretzat, hotza da edo dana delakoa. Esatu dute, guain, zehara, ezkerra bertzalearekin. Oinetzako hankazartze estrategikoa da, eta gaina atzera bulteik ez duna. Orduan, eiten du hori Eusko Alkartasunak. Eta guk soziologikoki lehen esan detena, guk ezin dugu batasuna ordezkatu, ezkerra bertzalea. Eta behaiek gu ere ez. Orduan, hor dago Aralar eta ezkerra bertzale, batasunaren arteko zea. Lehi hori, da hori, gu erabakiko horregea, ez. Guk daukagu gure posizioa, nik ez dut ikuste momentu honetan batasuna Nafarroa Bairen barruan. Bueno, ez dakit, gero elkar zenbatzeko aukera egongo dan, baina Nafarroan nik uste bai bere garaian herri batasunak eta azken urteotan Nafarroa Bairek lortutako emaitzak kontutan eukitzekoa diela. Eta PSNek eta UPNek eta PP badakite hori. Ikusiko dugu zertan bukatzen dan Nafarroa Baikoa. Baina berriro diote, netzako gehiegi fortzatze baldima da ere, ez da hona izango. Eta gehiegi fortzatzen ari gara danak, nik uste naturaltasun baten barruan ezkerra bertzaleak ere badula bere mensaje propioa zabaltzeko, lau haizetara Nafarroan. Eta Nafarroa Baik badu beste ikutu bat, nire usteako. Eta diferentziak nabarmendu indira azkeneko urte hauetan. Gauzak ondo badoaz, gauzak ondo badoaz diodanean da ezkerra bertzaleak eduki dezala bere fitxa legala eta ondorioz instituzioetako ordezkaritza, nik uste udalbiltza ez dala inoiz hilda egon. Gelditu dana da motelduta. Eta udalbiltza sortu zan, eta hori gogora ekarri nahi dut, 1989ko irailaren 18an, Etak Eusko Alderdi Jeltzaleari udara hartan mantendutako bilera ospatutakoan eta amaitzerakoan esan zigunen suetena teknikoki apurtuta dago. Hautsita dago, atzea berriz indarkerizko ekintzak martxan jarriko ditugu. Egingo ditugu ekintzak. Hala guztiz ere udalbiltza sortu egin genuen. Eta esan genien beste ordezkari batzuei, hau gerta daiteke. Eta udalbiltza instrumento bezala eta instituzio bezala, oinarrizko instituzio bezala, eta udal hautetsiak eta udalak da Euskal Herri osoaren islada emango duen instituzio bat martxan jartzeak merezi du. Eta giza eskubide alorrean tinko utzi behar diogu historionik. Hala joan ginen, irailaren 18 hartan. Da guk abuztuan jakin genuen etaren erabakia zein zen. Abuzturako ja jakin baren egin. Martxan jarri zen. Eta aranun etak bere ekintzak egiten ditun, da beste hilketa batzuk ere egin zituen, baina udal hautetsiak eraitzen hasi zen. Pedro Sa eta Indiano eta gainitzeko hasi zen. Eta gu esan dien, udal instituzio bezala, ez horreati bakarrik, baina zerbait esan beharko dugu, eta horrek genuen gure diferentzia. Orain emandan erantzuna, orduan eman izan balitz, ni uste ez dakit herri honen egoera politikoa zein izango zen gaur, baina diferente izango zen, edo prozeso batzuk aurratuko genituen. Orduan, iragana hori da, 10 urtetan gertatutakoa, udalbiltza existitzen da, udalbiltza kursalek epaiketa luze bat eduki du, eta errugabe
sententziatu dituzte, danak, nik uste toi posteko notizia dela, eta etorkizunari begira, udalbiltza hor dago. Udalbiltza hor dago, eta ez da gauza berri bat asmatu behar, hor dago. Hasierako oinarriak indarrean daude, gure ustez. Eta iragan hurbil honetan eukiritugun giza eskubideen inguruko gabeziak gaindituta baldima daude. Eta espero dugu, eta espero dezagun hala izatea, udalbiltzak nire ustez etorkizun berri eta oparo bat euki dezake. Baina, pausoz pauso, ikusi. Hor badago adibidez elkarlanerako modu bat. Abertzalen arteko. Edo, abertzalez izan arren herri bat existitzen dela aitortzen duten entzako. Sozialista barne edo berdintzait zalderri politikoetakoak izan. Ez, hola aipatu da, baina ez, nik ikusten nuena ikusten genuen ejekutiban zan. Gauza pozointzen zikoala. Zatik, azkenean komunikabidek lelo bat hartzen dutenean, eta benga, buelta eta buelta eta buelta, eta kontu berdinekin, azkenean, zuk esatezu, karnetan balioa, ze balio dauka momentu honetan, persona hauentzako Eusko Alderdi Jeltzalearen karnetak. Nik ez da bromaik egin nahi, baina eozin karnetek balio gehiago zeukan. Alderdiaren zate ere, ze balio dauka persona horien karnetak. Zati, behaien errugabetasuna, lehenengo egunetik, lehenengo 12 orduetan, apurtuta gelditu zen. Errugabetasunaren printzipioa lurperatu egin zuten. Eta persona hauek ja zeuden eta daude epaituta eta kondenatuta. Orduan, alderdiari presio egite zaio. Eta nik ez dut esango gu urduri jarri geanik. Baina nik uste gauza hauek ere gestionatzen jakinin behar dela. Eta horregaitikan behaien borondatez bai sekretupean zegoen guztia altxadenean, esan dute, karneta horrekin tematuta zaudete, hor da, karneta nik nire erakundean aurkeztu dut. Eta nire errugabetasuna aldarrikatzen dut berriro ere. Eta ni personalki ezagutzen ditut, bakarren batzuk ez danak. Da ikusita zer dagon, pentsatzen dut errugabea diela. Kontrakori frogatzeztan bitartean errugabea dira. Eta gaina ikusten da, esaten da, Minaoko gai hasi izan, parke teknologiko hartan, ustez PNV komisioa kobratu zitulako. Altxa da sekretua, da garbi dagoena da PNV ez duela ezertxore kobratu. Edo PNV-ren izenean bakarren batzuk. Gero esaten da, baina hauek aberastu ingo ziren. Bilutxik jarri dituzte. Bilutxik. Beratu izkie dianak eta ez dianak. Eta ikusten dena da, bai, bere fiskalidade o patrimonio zea guztia behiratuta, koherentzi badagoela, behaien soldatakin eta behaien bizi moduakin. Beraz ez dago, ezarra. Da hori dana ikertu da, behaien semea txikienaren kartila ere, ahorroko kartila, dana behiratu izkiete, danak. Ez dute ez aurkitu. Zatu, PNV kobratuko zu? PNV ere ez. Da hoain unon atatzen den espioitzaren gaia. 4 nota aurkitu zituztela ordenadore batean ezabatuta zeuden nota batzuk, beraz, erabili ez zirenak, aietatik anatea eta espioitza kontua. Ez dago ezer, 1600 folioak irakurri dituztenak, zatu dute horrez dagoela ezer. Eta, ara nun, harakatzen, aurkitzen duten tarta delako espia hau. Horre bai esaten du, espioitza egin zuela. Eta zer espiatu zuen, eta zenekin. Eta, karo, hori testimonio oso esanguratsua izan daiteke, joezak edo fiskalak ikertu nahi baldin badu. Da guk konparezentzio horiek eskatu ingo ditugu. Eta gaina Alderdi Popularrak lotuta daude. Eta ikusiko dugu, haber zer daukaten. Beraz, espioitzakin kontua hasi, eta ikusiko dugu zertan bukatzen den. Horregatik lasaitasun bat badaukagu. Esan ez, denbora beharko da, hartu lasai, pazientziakin, honek ez digu mesede egiten, kalte egiten digu, noski, zati batzuk ala enpeinatu dira,
errugabetasunaren printzipioa apurtuta gelditu da, hemen errudunatzea, eta punto, baina guk errugabetasun hori demostratuko degula pentsatzen dugu, eta behaiekala pentsatzen dute afektatuak. Hor kokatuko genuke, histori guztia. Ikerketa batzorde hortan, ez, izaten da, kultura departamentuak ze kontratu egin dituen, ez? Zuk ikusten duzu edozein udaletxetan, baina ez dut jartzen udaletxe bat, konparatiboki jaurlaritza baino ardura gehiago gutxiago duelako, baina ez kontratazio nola egiten dira, 12.000 eurotik beraoko kontratazio nola egiten dira, legearen arabera, ez? Guzti hori hala egina dago, bakarren batek esango du, antzeko kontratazio gehiegi dago, izan daiteke estimazio bat, eta seguru daudela praktika batzuk zuzendu daitezkenak. Kontua da, bakarren batek hartu du zerbait bere poltsikorako, edo lan hori egin gabe dago, edo zer gertatu da. Hori ikertu daiteke. Baina hori ez da hauen praktika, aipatutako hauen praktika, agian da instituzio baten praktika, edo departamentu, edo area baten, edo udaletxe batetan. Hemen auditoriak egiten dianean, eta Euskal Kontu Epaitegiak pasatzen du nien galbaia udaletxe guztitan eta instituzio guztitan, antzeko 1000 adibidea saltzen dira.